Kaixo, Albert Einstein, zer jakin nahi nuke? Zer egin zenuen zuk geniu bihurtzeko? Denboraren ate bat zabaltzera doa. Bidaiari guztiei, pasa zaitezte mesedez, zuen jantziak jasotzera. Erlatibitateaz asko entzun dut, baina ez dut tutik ere ulertzen. Azaldi ezadakezu? Zer da zulo beltz bat? Esten jauna, denboraren kontu hau txikitan bururatu zitzaizun. Eta horrek zer ikusia du bazientziarekin?